EH Bildukoek zaitekoekin egon gara, datorren abuztuan irutik amarrera lan estosatik irunera egingo deurien mendimartxaren berri eman digute, eta guk, ba, nola ez, EH Bilduren izenan, gure babes osoa, ematen dotzegu ekimen honi, zeren, bueno, ba, dirudienez, momentu honetan, normala izango zen, ba, herri batek bere ofizialtasuna eukitzeko baldintza bi bakarrik bete beharko ziren, alde batetik borondate politikoa izatea, eta hori euskalduna badaukagu, eta bestea, ba, federazioarekin, ba, harremanetan hastea, ez? Eta hemen zer gertatzen den, ba, hirugarren baldintza bat, euskaldunak hirugarren baldintza bat ere bete behar dugula. Eta ziren da, estatu espainolak eta estatu frantsesen baimena edo borondate politikoa, ez? Eta momentuz, estatu espainolak eta estatu frantsesak egiten dutena da, ukatu guk daukagun eskubidea, ba, bueno, gure ofizialtasuna izateko. Eta alde horretatik, ba, EH Bilduk esaitek antolatzen duen mendimartxa honi, ba, babes osoa ematen dotzegu, ez? Ze ofizialtasunaren aldeko, ba, aldarria delako, eta pentsatzen dugu beharrezkoa direla honetariko ekimenak, ez, antolatzea. Txiki Falero naiz, esaiteko mendimartxako koordinatzailea. Mendimartxau antolatzeko, bueno, aspalditik gabiltza historia honekin, naiz eta mendimartxa bat izan, auzo eta herri askoetatik pasatzen gara, eta azpimarratu nahi genuke aurten sumatu dugun berezitasun bat. Eta da, momentu honetan badaude 100 gehiago lagun herrietan parte hartzen, ba, ekimen desberdinak antolatzen, ez? Lotako lekuak, afari herrikoiak, kale jirak, bertxopoteok, makina ekimen desberdina antolatu digute, ba, pasatuko garen lekuetatik, ez? Eta posgarria izan du da, ba, sumatu dugun, ba, oi, egoera berria dela eta ez dela, ba, gu praktikan sumatu dugu, zeren egia da, sensibilidadek eta kolore desberdinetako jendea batu direla, herrietan, ba, holako ekimen bati, ba, baliabideak emateko, ez? Eta gure ustetan, esai bezala, eta mendimartxako antolatzaile bezala, iruditzen zaigu, enplazamento bat egin behar dugula, ba, kalian ematen den batasun hori beste adierazpen bat izan behar dela bere estamentotan, beste estamentotan, alegia parlamentoan edota nazioartegintzan dauden federaziotan. Betiko topikoak eta diskursoa, ba, estadurik gabe ezin da selezioak, eta, bueno, holako historia gure ustetan baztertu behar direla, bada garaia ausartak izatea eta formula berria bilatzea, eta egia da, borondate politiko baldin badu, baldintzak egon badaude. Kirolariek nahi dute, aukera izatea, beraiek auto egitea ze selekziokin jokatu, Frantziakin, Espainiakin, edo guriakin, eta hori da, pixka bat, bilatu behar duguna. Eta baita ere garbi utzi nahi dugu gure ustetan, hau ez da kirolariaren arazo bat, edo politikoaren arazo bat, edo federazioarena, hau da, gizarte honek daukan arazo latza. Eta da, kirol mailan bere eskubideak ez dira errespetatzen. Eta, bueno, gure lanak egiten dugu, mendimartxan bitartez, aldarria zabaltzen dugu, harremana sortzen ditugu kale mailan jende guztiakin, ba, hau jakin dezaten ze momentutan gabiltza, eta iruditzen zaigu orain beste batzuk lekuko hoiek eta kale mailan ematen den batasun hori, ba, jaso beharko loketela, ez? Eta, bueno, guk gure lanak egiten dugu, aber, gainekoak ere egiten dute. Eskertu nahi dugu, ba, herri mailan lanak egin duten jendea, eta eskertu nahi dugu, ba, EH Bilduri eman digun atxikimenduak. Eta orain ere aldamenean dagoen Txuma Iturria, antolakuntzako partaidea da, eta beraz zehaztuko du mendimartxaren Bueno, txikik aipatu duen bezala, kontestu honetan antolatzen dugu esaiten mendimartxa, helburu jakin horiek ba, nolabait ere ezagutarazteko eta kontzientzia areagotzeko. Aurtengo mendimartxa abuztuaren 3-tik 10-era antolatuko dugu,
Lanestosan emango diogu hasiera. Lanestosa da Bizkaia eta Kantabria nolabait ere banatzen duen azken herria Bizkaikoa, handik abiatu eta bi parte izango ditu. Lehenengoan Enkarterriak zeharkatuz Laudioraino helduko gera, eta bigarrengo zatian Lapurdiko lurrak zeharkatuko ditugu. Azparren hasi eta Irunen bukatuz. Izen emateko, nolabait ere xehetasun guztiak esaiten web orrian aurkitu ahal izango dituzue. Etapak egin ahal izateko ez da nolabait ere sasoi berezirik eduki behar, nahikoa da pixkat ibilia izatea eta bar. Aipatu duen bezala herrietan eta ongi etorriak eta antolatzen dizkigutela eta beraz afariak, gosariak eta guzti hori antolakuntzaren esku doala, eta besterik ez, animatu gizartea ekimen honetan. Garbi daukagu ondo pasako dutela, euskal giro jator eta zera osasuntsu batean, eta etor daitezela, esaiten web orrian begiratu, eta gurekin harremanetan jar daitezela, eta animo.